1930ean jaio nintzen, Glasgown. Nire familia oso humila zen, gure aitak autobus gidari gisa egiten zuen lan. 16 urte bete nituenean, eskola utzi behar izan nuen etxera dirua eramateko. Ikasle gisa hasi nintzen laborategi batean, baina laster lanpostu hobea topatu nuen Londresko ospitale batean. Bertan, mikroskopio elektronikoak aurkitu nituen, guztiz liliuratu ninduten. Izan ere, beste mundu batzuetarako leihoak bezalakoak ziren. 1954ean ezkondu nintzen. Handik gutxira, alaba bat izan eta Kanadara joan ginen. Ontarioko minbiziaren institutuan aurkitu nuen lana. Ospitalean egon nintzen urteetan, asko ikasi nuen mikroskopio elektronikoei buruz, eta han nire ezagutzak baliagarriak ziren. Nire kontura ikasi nuen eta egitura birikoei buruzko zenbait artikulu argitaratu nituen. Izen bat lantzen hasi nintzen, eta egun batean Londresko ospitale batetik deitu zidaten. Birus arraro bat aurkitu zuten, ikusi nahi zuten baina etzekiten nola. Beraz, metodo berri bat asmatu behar izan nuen. Denbora behar izan nuen, baina lortu nuen. Sentsazio izugarria izan zen. Beste inork aurretik ikusi ez zuen zerbait ikusten ari nintzen. Birus bat zen, baina alo batez estalita zegoela zirudien. Eguzki koroaren antzeko zerbait. Koronavirus izena jarri genion. Eta ni, Glasgowko autobus gidari baten alaba, lehena izan nintzen hura ikusten.